Euskarazko itzulpenen historia ikertu gure duenarentzat ezinbesteko tresna da eizieren nor da nor, eta hala izan da duela 10 urte sortu zenetik. Itxura simple baten azpian informazio aberatsa dago, garai guztietako euskal itzulpenari buruz. Esango nuke eizieren meritu handienetako bat izan dela, 10 urte hauetan tresna hau gero eta aberatsagoa eta gero eta edukiz ornituagoa bihurtzea itxura simplea galdu gabe. Eta horretan datza nire ustez hurrengo urteetako erronka ere. Tresna bizia, egunean baino egunean zehatzagoa eta informazioan aberatsagoa egitea. Esker ona agertu behar diogu eizieri eta beren izenak inon agertu gabe hainbeste urtetan lan egin duten guztiei. Eskerrik asko.